Ez da lehen aldia podcast serie honetan Amazoniara etortzen garena. Leku zoragarria zalantzari gabe. Munduko oianik handiena da. 7 milioi kilometro karratuko zabalera du, eta Hego Amerikako 9 estatuetan hedatzen da. Munduaren birika ditzen zaio sarritan Amazoniari, eta gauzak ondo, oianaren gainean bare-bare erortzen den euriaren soinuan zuten egon beharko genuke. Edo tximinoen algarekin gozatzen. Baina zoritxarrez, gaur gauden Amazoniaren zatian, Saraiakun guztiz bestelako soinua gaiendu izan dira sarritan. Gaurkoan, Saraiakuko emakume baten testigantza ekarriko dizuegu, berea ez den hizkuntza batean hitz egiten. Hitz egiten ari garen hizkuntza, une honetan hitz egiten ari naizena, 18 urtetik aurrera ikasi nuen. Orduan emakume gutxi ulertzen genuen erakundearen hizkuntza, espainieraz defendatzeko. Bai eta ez, izaten omen dira hizkuntza batean ikasten diren lehen hitzak. Bai eta ez. Bigarren hori esaten baina, zailago izaten da gehienetan. Orduan emakume gutxi batzuek ez esan dugu. Hemen emakumeok aurre egingo diogu. Y ahora nuestra posición ante el ministro del gobierno, ante los ministerios que son responsables de esto, hemos estado planteando diplomáticamente que no vamos a permitir el ingreso de petrolera en el territorio sarayaku. Borroka oso gogorra izan zen, oso gogorra, sakrifikatua. Batzuetan enuke gogoratu nahi. Gogoratu beharra dago ordea, eta kontatu eta zabaldu. Norberak kontatzen ez baditu, beste batzuk kontatuko baitituzte gertatutakoak, euren erara. Medicus Mundin, ahotsik ez dutenei mikrofonoa eta bozgoragailua eskaini nahi diegu. Munduko bazter askotan, industria estraktibistaren gehiegikerien aurrean ahoa zabaldu eta ez esatera ausartu diren emakume aktivista guztien lekukotza ematea da gure asmoa. Bazatoz? Aizea Bernaz naiz eta hau Defensoraseko feministaz da, Medicus Mundiren podcasta. Laugarren atala, Saraiaku. Saraiaku Ekuadorko Amazonian dago, Pastaza probintzian, Bobonaza ibaiaren ondoan. 7 zentro komunitariok osatzen dute, gutxi gora bera 125.000 hektareako lurraldean. Saraiakuko lurraldearen 185 baso primarioa da, eta biodibertsitate handia du. Bertakoa da gure gaurko protagonista, Hila. Nire izena Hilda Santi da. 59 urte ditut. Jatorrizko Saraiaku Kitzua herrian bizi naiz. Saraiakillo izeneko komunitate batean. Duela 2 hamarkadatik ona, Saraiakuk eta bere borrokak mundu mailako jartzun hartu dute. Baina Kitzua jatorriko herri honentzat, Amerikako herri askorentzat bezalaxe, borroka askoz lehenago hasi zen. Borroka eta erresistentzia ez dira bakarrik 2002koa gertatu zitzaigunean. Baizik eta askoz lehenagotik etorri da. Erlijio katolikoaren sarrera hasi zenean gure herrira. Beste mezu batzuekin iritsi zirenean. Jendeari gure kultura zer den debekatu nahi ziotenean. Gure arbasoek zuten jakinduria. Kolonizazio prozesu hori behar bada testu liburuetan irakurri duzuzuk entzule, baina Hilarentzat oso gertukoa da. Euren ateetaraino iristen ezagutu du. Amak, nire amazenak, beti kontatzen zigun Puyo hirian, bazirela herri indigenak. Gaur egun Puyo hiria den horretan, bizi zirenak. Orduan kolonizazioa sartu ondoren, errepidea sartu ondoren,
orain badakizu nolakoa den Puyo. Duela 80 bat urte uste dut Puyok ez zuela ia ezer. Errepide soil bat besterik ez. Orduan begira, gero hiri bat egin zen. Kolonizazioa etorri zen, drogadismoa etorri zen, alkoholismoa sartu zen, prostituzioa sartu zen. Baina kontua ez da hor bukatzen noski. Batez ere lurraldeak aberastasun natural ugari baditu. Orduan inguru horretan enpresa sartu zen. Argentinako Kompainia General de Combustibles enpresaz ari da hila. Enpresa honek 23 bloke petroleroa ustiatu nahi zuen, Saraiako lurraldean. Gobernuak berak, petrolio enpresei lurralde ezberdinetan sartzea baimendu zien, ez bakarrik Saraiakon. Beste herri batzuk oso ahulak zirelarik enpresen eskaintza onartu zuten. Adibidez, Guagriotik hasita, orain badaramatzate 50-60 urte petrolio eksplotazio eginez. Inork ez du ezer erreklamatu. Jendea herri indigenentzat ez ezagunak diren gaixotasun askoren ondorioz hiltzen ari da. Orduan Saraiakun ez esan dugu. Hasieran aurreratu dugu. Ez esaten ikasi zutelako da ezaguna Saraiaku. Eta ez esaten hasi zirenak hain zuzen ere emakumeak izan ziren. Hemen emakumeok gehiago borrokatu dugu. Ricardo Nicolasen garaian, enpresak hemen urtean $60,000 ordaintzea eskaini zuen. Orduan, gizon batzuek esaten zuten, bai, ondo dago, oso ondo dago. Nik berriz, Lopiden izan nintzenean, gauzak nola ziren ezagutu nuenez, zer nolako eragina izan zuen negozioetan. Orduan emakume gutxi batzuek ez esan dugu. Hemen emakumeok aurre egingo diogu. Hemen gu lurralde honen jabe gara, semea alabak ateratzen ari garen amak garelako. Beraz hemen errespetatu egingo gaituzte. Horrela pixkanaka emakume gehiago biltzen joan ginen, baina zatiketa handiak izan ziren hemen Saraiakun. Batek nahi zuen, beste batzuek ez. Unos querían, otros decíamos no. Gaztetati bere komunitatean oso inplikatu ibili da hila. Pastazako herri indigenen erakundeko lehen emakumezko buruzagia izan zen. 2002 urtean, enpresa petroleroekin gatazka hasi zen garaian lehendakari ordea zen hila, ardura handiko postua. Lehendakari ordetzan, enuen gau osoan lo egiten, goizeko 3etan jaikitzen nintzen. Hainbat lekutara joan behar izan nuen, ala nola hemen ditugun 7 komunitatetara. Guaiusa hartzera, emakumeekin hitz egitera, gizonekin, gazteekin. Saraiakun izan ere euren gobernu sistema propioa dute, oso parte hartzailea dena. Geure gobernua dugu, geure gobernu indigena. Komunitatetan daukaguna. Aginte makila duten agintari tradizionalekin. Orduan, beraiek dira agintariak. Aginte makila dutenak. Hoietako bakoitzaren menpe gaude. 7 komunitaten menpe. Autoritate batugu. Gure agintariek minga dagoenean deitzen gaituzte, bilerak daudenean deitzen gaituzte, larrialdiren bat dagoenean berehala deitzen gaituzte. Hemen, inork ezin du erabakirik hartu erakundetik kanpo. Gure autoritate gorena batzarra da, edozein erabaki hartzeko, edozein gauzatarako batzarra da. Eta are gehiago, gobernu kontseilua, aldiro biltzen dena. Eta asambleak 2002an petrolio ustiapenaren aurrean planto egitea erabaki zuen. Borrokan 6 hilabete baino gehiago bizi ginen, baina hala ere, militarrekin, poliziekin, lurraldean sartzea lortu zuten. 4 gazteri itaunketa egin zieten, enpresako jendeak oso gaizki tratatu zituen. Militarrak, poliziak, 4 gazte horiek hartu eta entregatu zituzten enpresen esku. Orduan, amaskok negar egin zuten. Lehen aldiz, oianean borrokatzea baitzen, inork etzekiena, ezpai gaude hain prestatuta oianean militarrei aurre egiteko. Orduan, gure kemena erakutsi genuen. Ez dugu ezertarako amore ematen, gobernuaren aurrean iraun genuen. Eta horrela izan zen borroka. Así fue la lucha.
La lucha Borroka oso gogorra izan zen, oso gogorra, sakrifikatua. Batzuetan enuke gogoratu nahi. Gazteek, nire bilobek, istorioa borroka nolakoa izan zen jakin dezaten, batzuetan haiei kontatzera esertzen naiz, negar malkotan. Oianean izugarria izan zelako, euritan gozez egotea izugarria izan zen. Ez zuten oianean soilik borrokatu ordea, baita epaitegietan ere. Ekuadorren lehendabizi eta nazioartean gero. Epaiketarekin hasi ginen. Estatuaren aurrean epaiketa bat ipini hemen. Ia ez zuten kontuan hartu guk proposatzen genuena, hemen Ekuadorren. Orduan, hainbat lekutatik etorritako lagun askok aholkatu ziguten nola jarraitu behar genuen epaiketa irabazi ahal izateko. Para poder ganar el juicio. Aholkularitza asko jaso genituen. Estatu batuetatik, Indian lo erakunde batetatik. Asko lagundu zigun guk antolatzen jarraitzeko. Para que nosotros siguiéramos organizando. Orduan, CDHen nazioarteko audientzia eskatzea lortu dugu, batzorde interamerikarrean. Como en la Comisión Interamericana. Nik eramango nuen lehen kasuara, Washingtonera lehen bidaia egin nuen. Ara joan ginen salaketa jartzera, komunitate honen ahotsa eramanez, emakumeen gazteen ahotsak eramanez. Saraiako herriak hainbat erreklamazio egin zituen Argentinar Petroleo Konpainiaren aurka, 23. petroleo blokearen jarduerengatik. Erreklamazio horietan hainbat gauza leporatu zizkieten, kontzientziak erosten saiatzea, inguruko kitxua herriak etxaitu nahi izatea, eta herri natiboi kontsultatu gabe pentolita izeneko lehergaia jartzea, eta asko gutxi ustearren Davidek oraingo honetan Goliat garaitu zuen. El asesor jurídico de la presidencia de Ecuador, Alexis Mera, anunció que el Estado ecuatoriano acatará una sentencia en su contra de la Corte Interamericana de Derechos Humanos, CID por su sigla, y pagará una indemnización de $1.390.000 al pueblo indígena Quichua de Sarayaku por haber impuesto la actividad petrolera en sus territorios sin siquiera haberlo consultado. 2012ko ekainaren 27an nazioarteko epaitegiak Saraiako herriaren alde ebatzi zuen. Ekuadorreko estatuari erruduntasuna onartzera eta publikoki barkamena eskatzera behartuz. Halaber, oianean kokatutako pentolita erretiratzera eta etorkizuneko kasuetarako aurretiazko kontsulta mekanismoak hartzera behartu zuen gobernua. Las disculpas públicas en nombre del Estado ecuatoriano por todos los atropellos que sufrió el pueblo Sarayaku, los más graves atropellos sufridos en gobiernos anteriores, pero en nombre del Estado ecuatoriano ofrecemos nuevamente las disculpas públicas. Saraiako herria ez zen horretan geratu ordea. Nazioarteko gortean sententzia historiko hura lortu zuenetik, mundu osoan aitzindari izan da antzinako lurraldeen autodeterminazioaren eta indigenen eskubideen aldeko borrokan. 2015ean, Saraiako herriak beste urrats bat eman zuen, eta kausak satxa klimalaketari aurre egiteko jatorrizko proposamena plazaratu zuen COP21 Parisen. On Tuesday, as the sun rose in Paris, a delegation of indigenous people from Sarayaku in the Ecuadorian Amazon set out in a handmade wooden canoe along the Viet Canal. The Quechua people of Sarayaku have been fighting oil exploitation on their lands for many years. In 2012, they won a case at the Inter-American Court of Human Rights against the Ecuadorian government for letting Argentine oil company explore for oil on their land. This is the piece. Quichua hizkuntzan kausak satxak oian biziduna esan nahi du. Deklarazio honek lurralde eskubideen eta amalurraren aldarrikapenaren legezko errekonozimendua proposatzen du. Saraiakuko lurraldea petroleo, mehatzaritza eta baso industrien ustiapenetik eremu libre izendatuz. Proposamen hau bokazio unibertsalarekin jaio da.
antzeko arazoak dituzten beste herri zapalduei zuzenduta. Izan ere, munduko biztanleriaren 5% baino ez izan arren, jatorrizko herrien lurraldeak, milaka urtez praktika jasangarrien bidez babestu dituztenak, planetako biodibertsitatearen 80% gordetzen dute. Eguneko bizimoduan beharrezkoak diren baliabide asko bertan topa daitezke. Oiana guretzat azoka handi bat da. Oianean denda dugu. Oianean farmazia handiak ditugu guretzat kosturik ez duena. Jaso besterik ez dugu egiten eta kito. Antzina nire amak ez zuen ospitalea ezagutzen. Ez zuen medikua ezagutzen, baina osasuntxua egintuen. Gaixotasunik gabe, berak antzinako medikuntza ezagutzen zuelako. Ama lurrak eskaintzen de hori guztia, Patxamamak. Beno, nik esango nuke Patxamamak 150 ematen digula. Eta beste 150 kanpoko merkatutik ekartzen dugu. Adibidez, guk lortu ezin ditugunak, gatza, xaboia, fabrikatutako material horiek guztiak. Orduan hirira joan behar dugu haiek aurkitzeko. Eta handik ekartzen dugu ona. Eta gainontzekoa Patxamamak ematen digu. Lurraldeagatik etxea daukagu, familiaren etxea. Eta Patxamama hortik dator. Decenas de productos. Entonces, todavía estamos manteniendo en eso, ¿no? O sea, la minga familiar es para ayudarnos entre unos a otros el trabajo. Amalurraren laguntzaz gain, Ekuadorreko gobernu arduratsu bat ere ez letorkioke gaizki Saraiakuri, baina albo batera utzita dauzkate. Hala eta guztiz ere, euren kasa behar duten kudeatzen ohituak daude. Naiz eta oso komunitate txikia izan, administrazio ekonomikoan oso antolamendu txikia duena, erantzunkizuna erakutsi dugu. Diruren bat ona iristen bada, proiekturen bati esleitzen diogu. Eta bideratu egiten dugu. Eta jendea, herria da ebaluatzen duena. Benetan proiektu batek dituen helburu horiek betetzen ari badira, orduan hori ikusita, finantzatzen dutenak, hori ematen digutenak, herriarengan konfidantza izatera iritsi dira. Eta horregatik lortu dugu proiektu batzuk izatea, adibidez, lurralde mugaketari buruzkoak. Arrain hazkuntzarako eta abikulturarako eman dizkigute, baina proiektu laburrak. Orduan, $350,000 saria lortu berri dugu. Beraz, hori komunitatean banatu dugu. Adibidez, sektorean inoiz izan ez ditugun bateria sanitarioak egiten ari dira. Eta beste batzuek eguzki panelak proposatu dituzte. Orduan, begira, berdintasunean banatu nahi dugu Saraiakuko familia guztien artean, erresumina, egon ez dadin. Saraiaku oso desberdina da, gu garelako ona iristen ari den edozein proiekturen fiskalizatzaileak. Komunitateak fiskalizatzen du. Matematika ez dakiten, baina entzuten dute, proposatzen dute, eta euren iritziak ematen dituzte, horixe da Saraiaku. Bai, hori da Saraiaku. Ingurumenarekin eta bere biztanleekin orekan bizitzen saiatzen ari den komunitate bat. Oreka hori, arrisku ugarik ipini ezakete dardarka ordea. Gaur egun, mezu bat dago. 28 blokean, agian enpresa sartzen saiatzen ari da, hor uste dut beste borroka bat izango dela, beste erresistentzia bat gehiago Saraiaku herriarentzat. Zaparas nazionalitateko bi talde daude. Talde batek ingurumen zerbitzuaren salmenta onartu zuen. Eta hori Saraiaku lurraldea mugatzen duen tokitik gertu dago. Orduan, ara sartzen badira, gobernukoak etortzen diren kasuan, enpresari sartzen uzten badiote, gure lurraldean eragingo du. Guk erreserbatuta ditugun leku sakratuetan eragingo du. Orain Saraiakun mehatxuz inguratuta gaude. Errepideen,
enpresen erdian gaude, inguratu egiten gaituzte. En medio de donde que nos están rodeando. Hori kezka handia da guretzat eta gazteentzat haiek ere erresistentzian egotea. Borroka horretan, Amazoniako oianean egonagatik, teknologiak ere gero eta zer esan handiagoa du. Onerako eta txarrerako. Onerako, Saraiaku barruko komunikazioa errazten duelako. Ahorita lo que tenemos la facilidad. Orain daukaguna irratiarekin komunikazio erraztasuna da. Aginte makila duten gure agintariek beren Motorola dute. Eta horrekin, berehala komunikatzen gara larrialdiren bat dagoenean, arazoren bat dagoenean. Lehen ezkenuen konpainia zegoenean ezkenuen hori, baina gero lortu genuen. Orain Texas Arutas kanpoan nago. Texas Arutas bulegoaren kanpoan internetarekin. Horretarako aukera pixka bat duten familiak etxean jartzen ari dira jada, munduarekin konektatzeko. Para conectarnos con el mundo. Teknologiak kaltea ere eragiten ari diela sentitzen du hildak ordea. Batez ere, gazteenei. Amak aholku asko ematen zizkidan, eta horrek asko balio izan dit. Eta ni batzuetan bakarrik pentsatzera esertzen naiz. Etorkizunera begiratzen dut. Internet izeneko teknologia berri honek ia balio horren zati handi bat kentzen ote digu. Nik zeramika egiten dut. Buztinez egindako zeramikazko heltzean kozinatzen dut nik. Baina gazteek ez dute zeramikarik egin nahi. Gazteek ez dute xakrarik egin nahi. Gazteek jada ez dute jakin nahi zer den ona janaria prestatzeko. Ereiteko ona zer den. Gu jada hemen ez gaudenean galduko dena irakasten ahalegin handiagoa egin behar genuke. Puede estar perdiendo cuando nosotros ya no estamos aquí. Sí me siento Negar egiten dut. Mundua aldatzen ari dela, ikusten dudanean. El mundo va cambiando. Naiz eta gu era guztietako aholkuak ematen ari garen. Gazteek teknologia berri hori erabiltzen dute. Kezka, mundura irekia dagoen pertsona bat daila. Eta teknologiak dituen arrisku ez jabetzen bada ere, oso garbi dauka, arlo askotan oso lagungarria izan daitekeela baita ere. Guk beti behar izan dugu informazioekin laguntzea. Hori da lehena. Nik sentitzen dudan lehenengo beharra informazioa da. Adibidez, zerbait gertatzen ari bazaigu, gobernuak telekomunikazio guztiak ixten dizkigu. Gobernuaren kanala bakarrik geratzen da zabalik. Baina Saraiakutik, oianetik, internetaren bidez mundura mezua bidali dugu. Hau Saraiakun gertatzen ari da. Informazioa funtsezkoena da. Zuen babesarekin, Saraiakun zerbait gertatzen ari bada, zuen laguntzarekin munduari jakinarazten badiozue, gobernua zapuzten da. Horrela estatuaren, gobernuaren morala jaitsi dugu. Gertatzen dena ezkutatu egin nahi du, baina Saraiakuk kanpoan dituen lagunen bidez informazio ateratzen du. Guk, entzule, garbi daukagu Saraiakun gertatzen dena ez dugula ezkutuan utziko, baizik eta mundu osora zabaltzen saiatuko garela. Adibidez, podcast honen bitartez. Ila Santi bezalako ekintzaileko feministak lagun eta borrokakide izateak lanean jarraitzeko indarra ematen digulako. WhatsApp bidez audio bat bidaliko dizut orain. Alduzunean entzun dezazuen, eta utziko dugu denbora gehiago ezkentzeko. Bai, ez kezkatu. Mezu bat bidaliko dizut. Mila esker. Chao. Gracias, chao. Saraiakuren borroka munduan zehar jende ugari inspiratu duen eredua da. Batzuetan txikiak handia garaitu dezakeela erakusten digu. Beste bide bat posible dela. Gustuko izan baduzu, Defensoraseko Feministas podcastaren hurrengo atalean beste istorio batekin itzuliko gara.
Defensoras ekofeministas Ulu Mediak Medikus Mundi Gipuzkoa eta Medikus Mundi Arabarentzat ekoitzitako podcast bat da. Garapenerako Euskal Agentziaren laguntzaz finantzatua. Grabaketa eta soinu diseinua Lasarteko Ulu estudioetan egin dira. Gustatu bazaizu, arpidetu eta zabaldu zure komunitatean. Agur! Ei, entzun hori. Ulu Media.